Lagunak jaso ditugu, horrengo epaiketa salatzeko eta gure elkartasuna adierazteko. Elkartasun internacionalista ezin daiteke kriminalizatu, ez da delitua, elkartasuna ez da delitua. Hoy hemos recibido a los procesados de Askapena para acreditar nuestra solidaridad ante el próximo juicio que van a sufrir, para acreditar que la solidaridad internacionalista no puede ser criminalizada, que la solidaridad en definitiva no es un delito. Gauzitetuta gauden bosten izenean batetik eskertzea Gipuzkoako Aldundiak egiten duen harrera hau. Seguru asko instituzio gehienek horrako jarrerak hartu izan balute aurretik joan izan diren epaiketa guztietan agian ez geundeke gaur bostok horren atakan. Ulertzen dugu zentzu horretan Euskal Internazionalismoaren kontrako epaiketa dela guri egin nahi dutena eta mendeku bat egin nahi dutela urteetan egindako lanagatik. Zentzu horretan gu oso harro gaude, Askapenan daramagun eta eraman dugun militantzia gaitik, eta aldarrikapena egiten dugu, deia egiten dugu, hain zuzen ere sakontzeko internazionalismo joera horiek Euskal Herrian bizi-bizi direnak ez. Eta bereziki apirilaren 25ean zarautzen epaiketa hau salatzeko eta indarra hartzeko eta internazionalismoa sakontzeko zarautzen goizez egingo den ekitaldira deia